pues verdaderamente podemos ya ver en su esplendor completo todas las figuras de la Semana Santa de Irún, que como podemos ver pues destacan por su belleza, por su colorido, por ese aire, ¿no?, de sin dejar de ser un pueblo, Irún, pero también es una ciudad. Entonces tiene esa medida intermedia que a mí desde luego me parece pues muy adecuada. No son grandes pasos, pero tampoco son cosas pequeñas, entonces yo creo que es un poco lo que me cautiva, esta medida, esta belleza, esta sobria solemnidad, ¿no?, que destacaba en la procesión de Semana Santa de Irún y que de alguna forma pues hemos tratado de recuperar con la exposición ese espíritu que significaba la procesión en Irún. Aurten ari gera hemen Irunen Junkalen Jesusen baratzako otoitzaldiko irudi eder honen inaugurazioa ospatzen, ezta? Eta irudiaren edertasunek mezu bat uzten digute, eta nik aurrean jarri nahiko nituzke gaurko egoeran bizitzen ari garen egoeran bi mezu, ezta? Irudi honek ematen dizkigunak. Aurrena, Jesusek apostoluei eskatzen die arren eta arren sufrimenduaren eta injustiziaren aurrean ez daitezela lo gelditu, ezta? Eta nik usten dut hori guretzako ere mezu garrantzitsu badela. Munduko sufrimendu eta injustiziaren aurrean ez dezagula bestaldera begiratu, ez gaitezela lo gelditu, baizik eta Jesusekin batera izan gaitezela baita ere bakearen eraikitzaile eta injustiziaren eraldatzaile. Eta bigarrengo mezua nik usten dut itxaropenezko mezua dela. Kristauok, gizon emakumeok zerbaitetan nabarmendu beharko bagenduke gaur egun, nik usten dut itxaropenean izan beharko lukela, ezta? Jesusek irudi zoragarri honetan erakusten digu berak bizi duen sufrimendu eta injustiziak azken aurreko hitza izan zuela, ze azkenengo hitza jainkoarena beti izango delako, itxaropenezko, justiziazko eta bakezko hitza. Hori da guztiok itxaroten deguna eta opa deguna gaurko munduarentzako.